Bai, askotan pentsatzen dugu identitate digitala edo online bidez eraikitzen den identitatea zerbait berria dela edo beste identitate eredua dela. Baina azkenean esan bezala beste espazio eta tresna bat besterik ez da internet eta kasu honetan Facebook. Orduan euskal identitatea iguala da. Ezin dugu konparatu interneteko euskal identitatea eta aurrez aurreko euskal identitatea. Konparatu dezakeguna eraikuntza modua dira. Eta esan bezala eraikuntza modu horiek flexibleagoak edo lausoagoa dira, ez? Eraikuntza euskal identitatearen eraikuntza Facebook bidez idatziz, argazkiz, bideoz eta atal deskripzioen bidez egin daiteke. Orain arte nazio identitatea eraiki izan da leku geografiko batean, oda, nazio baten, estatu baten edo diasporaren egitura batzuetan, ez? Euskal Etxeen kasuan adibidez. Baina internetek ez du okupatzen espazio geografikorik. Hor odei baten metafora erabiltzen da askotan eta euskal identitatea odei horretan eraikitzen da ere, ez? Espazio geografikoak eragina badauka, oda, ez da iguala euskal identitatea Euskal Herritik eraikitzea edo Euskal Herritik kanpo eraikitzea. Ez da iguala Txinan Facebook erabiltzea edo ta Frantzian Facebook erabiltzea. Orduan espazio geografikoak eragina daukan arren nazio identitate hori espazio geografiko batean eraikitzen da. Eta horregatik ba bi idei horiek uztartuak, hau da, espazio onlinea odeiarena eta espazio offlinea mapa bezala ditu duguna, ba bien artean territorio bat sortzen dela proposatzen dugu, ez? Hau da, Joseba Sarrionaindiak ere halako poema baten hori esaten zuen euskera zela gure territorio libre bakarra. Bera kartzelatik idazten du olerki hori eta gainera, bueno, beraz espazio era bat kontrolpeko espazioa da. Facebook hori ere bada, Facebook enpresa pribatu baten espazioa da eta gainera gazteek oso kontziente dira espazio horretan kontrol soziala badagoela. Zehatzago izan da gainera Espainiar eta Frantziar estatuaren kontrol soziala badagoela. Hainbat gaztek tesian esaten zuten beldur zirela euskal identitatea maila politiko batean eraikitzeaz, ez? Ba, jarraitua sentitzen zirelako edo observatua sentitzen zirelako. Orduan, hortik abiatuta, ba, Facebook kartzela moduan ulertua edo kontrolpeko espazio bat moduan ulertua, gero hortik ere ba territorio propioa sortu daitezke hortik, ez? Eta gazteak hola ere egiten dute. Eurek Facebook espazio privilegiatu baten moduan ulertzen dute egoteko, elkara aurkitzeko eta egiteko, ez? Euskal identitatea eraikitzeko. Batetik dago kanpo baldintza horiek, Espainiar eta Frantziar estatuaren baldintzak eta gainera sistema propioaren baldintza, Facebooken baldintzak, guk euskaldun moduan ezin garelako erregistratu, euskal herritar moduan ezin dugulako gure burua erregistratu, eta orduan gazteek horren aurrean hainbat taktika erabiltzen zituzten Espainiar gisa edo Frantzies gisa ezagertzeko. Eurek leku diferenteetako herritakoa zirela jartzen zuten, Hawaiikoak edo nizertakin ongoak, edo bestela espizituki euren izenean, edo Facebookeko perfil izenean, nongoa ziren argi usten zuten. Koldo Euskal Herrikoa, Koldo Euskalduna. Euskal Herri barrenean dauden gazteak eta Euskal Herritik kanpo dauden gazteak imaginario kolektibo bat konpartitzen dute, espazio komun bat konpartitzen dute, eta aurrez aurre egon ezaren idei berdinetatik edo ide sentimendu berdinengatik konektatua daude eta badakite hor beste norbait badagoela. Baina era berean ikusten genuen ezela iguala atzerrian zeuden gazte hauek sentitzen zituzten bizipenak edo euskal identitatea eraikitzerako orduan era maneiatzen zituzten erreferente eta praktikak. Bai, azkenean gazte hauek erakutsi digute ez dagoela soilik atzerri bat, atzerri asko daudela, ez dela iguala eurek Txinan edota ez dakit zer Amerikan sentitu dituzten bizipenak, hango eragin estrukturalak eta hango bizipenak aski diferentea direlako, ez? Orduan horrek eramaten ziren erreferente batzuk erabiltzera edo beste batzuk. Euskal identitatea definitu ezin dezakegula soziologikoki, hori ez dela gure bete beharra, hori gizartearen esku dagoela eta gizartearen eskubidea dela, eta guk identitate eraikuntzaren praktiketan eta diskursotan zentratu behar garela, hau da, zer da, euskal identitatea zer da erantzun beharrean, zelan eraikitzen da horretan zentratu behar garela.